gerra sortu zanean eukazan nik, eta amaika urte. Amaika urte. Amaika urte. Eta ja orduen joan zinen seminariora? Ez, orduan ni joan nintzen zerera, denago gerraren azkenean joan nintzen Prantzire eta Belgikara. Prantzin eta Belgikan, lehenko Prantzin egon ginen Cabretonen, hilebete edo hablan, da handik jente asko, hemendik Euskal Herritik Prantzire etorrela, orduan eroan gindu esan gure taldekoak, izango ginen 150 bat neska mutiltxo, orduan eroan gindu esan Belgikara. Hane Belgikan egine bazan beste 10 hilebete edo hablan, da gurasoak deitxuta, eskatuta, barriro etorri nintzen Bilbora.